Palestinako gatazka etzen 2023an abiatu, asko zer lehenago baizik. Hainbat bideo egin genituen sorburua eta gakoak azaltzeko. Baina 2023ko urriaren 7an, milizia palestinarrek gazako zerrenda banatzen duten esia gurutzatu zuten. Besteak beste, Hamas erakunde islamistak. Ordutik, erasoaldia gogorra hasi du Israelek eta Palestinan sarraskia egiten ari da. 7 hilabete igaro dira bombardaketak hasi zirenetik eta 36.000tik gora dira hildakoak. Horietatik gehienak zibilak. Urrian egindako erasoan Hamasek 1000 pertsona baina gehiago hil zituen eta 250 zibil eta soldadu baitu. Hain zuzen ere, baituak askatzeko aitzakiarekin eraso zion Tel Avivek Gazari. Baina 7 hilabetera 130 israeldar miliziaren esku daude oraindik ere. Nazioarteak gero eta kritika ozenagoak egiten ari da Israelen aurka, baina Tel Avivek aliatu boteretsua du, egindakoak eginda ere bizkarra eman ez diona. Azken egunotan, Rafah hiria ere bombardatu dute. Zehazki, Israelek eremu seguru izendatutako ieslariantzako kanpaleku bat, eta gutxienez 45 pertsona hil dira. Ondorioz, 1.000.000 palestinar inguruk alde egin dute iritik azken asteetan. Gazako zerrendan bizi diren 2,5 milioi palestinarretatik 80%ek bere etxeak utzi behar izan dituzte erasoengatik. Maiatzaren 28an Palestinako estatua aitortu dute Espainiak, Norvegiak eta Irlandako errepublikak. Espainiako gobernuko presidenteak azpimarratu du erabakia ez dela Israelen aurkakoa. Hala ere, Israel haserre agertu da. Adierazi du Palestinako estatua aitortzeak bakerako aukera txikitu duela.